Det var det festa. Preparatzen de. Ezerrez eta festa. Ostiraleko bonus traka. Aeka. Gaur, Uxue Apaolaza Larrea. Nik nahi deta. Ipuña eta zenbakia. Hernani aldeko aekan egiten dugun ipuin irakurle klubetik bueltan harrapatu gaitu honek. Hilean behin, ipuin bat irakurtzen dugu eta pare bat ordu ematen ditugu hartazizketan. Gaur Ana Malagonek egin digu bisita eta opari asko. Tartean zenbaki bat eta ipuinak horiek baliatuko ditugu minutu hauek betetzeko. Ipuingilea da Malagon, eta ipuinak, oso osorik, gera daitezke garunean metafora moduan. Begiez inoiz ikusi gabe, gogoan iltzatuta daramagun irudi bat. Hitz bat baino gehiago behar duen metafora. Malagon irakurri ondoren, guretzat, kontenedoreak, printze txikiko pilotuak marraztutako boak elefantean ola, beste gatazka politiko batzuk irentsi eta ezkutatzen dituzten gatazka politiko piroteknikoagoak dira. Ezagutzen duzue gure dagoeneko klasiko hau, ez? Irakurriko dizuet. Kontenedorea. Lastana. Etzitzaidan inola zere burutik pasa horrelakorik gertazitekenik. Aurretik beste neskekin bezala, diskrezio handiz sartu nituen zure gorpuaren zatiak kontenedore hartan. Zabor poltsetan bildurik. Ez, etzitzaidan okurritu kontenedoreak arratsaldena hasi hartan bulebarraren erdian bukatuko zuenik iraulita, erretzen, eta zure zatiak asfaltoan zabalduko zirenik, eztanda baten ondoren bezala. Hanka, oina, eskua, bular bat. Manifestariak eta ertzainak izoztu egin omen ziren zure inguruan. Koktelak eta gomazko pilotak albora utzi zituzten. Mutu eta zurbil. Hori omen diote lekukoek, ez dut egunkaria erosi. Ez zait politika interesatzen. Sentimentalegia naiz. Bilatu egin behar ezkutatzen gaituzten kontenedoreak. Neskak. Ikusi zenuten hauteskunde kanpaina. Esan dut zenbaki bat ere utzi zigula idazleak. Ez dut azalduko, baina euskaldunok zenbakizko metafora bat dugu. Behobiako dorsal batena. 17.347. 17.347. Zenbakiak edozein hizkuntzatan irakur daitezke. Baina horiek euskaraz dira. Ana Malagonek idatzi eta metafora egin zituelako. Zerenak? Oraindik literatur zaleen, ipuin zaleen arteko metafora da agian, emakume irakurleena bereziki. Metafora batzuk, taldetu egiten gaituzte. Beraz, esaten badugu, zer gertatu zen Aitorrekin? Behobia bat egin zuen, edo larriagoa. 17.347 kasu bat izan zen. Eta ulertzen ez baduzue, nik hemen ezin. Irakurri zuek ipuin hori. Irakurri.